Kaixo, 8. atal honetan, Thingsboarden dashboardak egiten ikasiko dugu. Goazen ba. Horretarako, gogoratu, aurreko atalean, noderre den, urrungo 5 datu random hauek sortu genituen. Lehenengo, win iruki edo zerra win bat, 20 eta 30 graduen artean. Urrungoan, 35 eta 85 arteko ezetasuna, ehuneko ezetasuna. Urrungo bidatuek GPS koordenatu bat adierazten digute. Eta azkenik, 3 ikaslero erabiltzaileen arteko aukeraketa random bat. Hauek, Thingsboarden, hemen ikusten dugu nola Thingsboardera bialtzen dira datu hauek guztiak, eta hauek Thingsboarden norberaren izenean sorturiko device batean ikusi behar ditugu. Mendaukagu momentuko telemetria. Datu hauekin orain dashboard bat osatuko dugu. Horretarako, dashboard atalera joan eta itxura honetako dashboard bat egiten ikasiko dugu. Non GPS datuak mapa batean kokatu, temperatura eta ezetasuna denbora grafiko batean kokatu, eta ikaslearen izena nota batean kokatuko dugu. Aparte, temperatura eta ezetasunaren momentuko balioak ere ikusi ahal izango ditugu dashboard honetan. Ados, beraz, ezer baino lehenago, dashboardera etorri eta dashboarda borratuko dugu. Goazen ba, lehenik eta behin, devicean datu telemetriak, latest telemetry, egokiak direla ikusi. Ondoren dashboardera joan, dashboards eta dashboard berri bat osatu. Create a new dashboard. Dashboarden izena, norberaren izena jarri dezakezue. Aukeratu eta ireki. Eta ondoren hemen behian editatzeko aukera dakazue. Lehenik eta behin, dashboarda egiten hasi aurretik, aliasak edo izengoitiak sortu behar ditugu. Entry aliases aukerarekin, add alias. Alias edo izengoiti bat sortu. Kasu honetan, aliasaren izena devicearen izenaren berdina jarriko dut. Ados, aliasa single entity klasekoa, device motakoa eta Aitor Aspiros device motakoa. Alias hauek device hauen izengoiti bat izango dira. Dashboardak irudikatzeko ezinbestekoa da alias hauek sortzea. Eta behin alias hauek sortuta aukera emango digu device mota batekin aliasa sortu eta 3 edo 4 devicerako dashboard berdina erabiltzeko aukera emango digu. Save eta behin aliasa aukera daukagunean, widgetak gehitzen joan beharko dugu. Add need widget. Aukeratu ezkero, lehenik eta behin, mapa widget aukeratu eta GPS koordenatuak mapan kokatuko ditu. Datuak data source atalean gehituko dizkigu. Add ze aliasetako datuak sartu behar dizkiogu, Aitor Aspiros aliasetakoak. Hor dadolako gure device. Eta hemen
Aitor Aspiroz aliasaren barruan dauden datuak ikusiko ditugu. Gure devicean daudenak alegia ezetasuna, ikaslea, latitudea, longitudea eta temperatura. GPS-en kasuan, latitude eta longitude izenean dauden bi datuak kokatu beharko ditugu. Settings eta Advanced atalean maparen xehetasun batzuk konfiguratzeko aukera izango du. Ados? Eta hor daukagu gure kokapena. Gogoratu beti, widgeta ondo sortu dugunean, Apply Changes botoia sakatzea. Berriz ere, beste widget bat gehituko dugu. Kasu honetan, temperatura eta ezetasuna grafikoa. Create a new widget eta orain charts atalera joan eta hemen time series line chart aukeratuko dugu. Ikusi beste era batetako chart edo grafikoak ere badituzuela. Ze datu bizaratuko ditugu hor. Aitor Aspiroz aliasaren barruan, ezetasuna eta temperatura. Temperaturari kolore gorri jarriko diot eta ezetasuna dagoen bezala urdin izutziko. Settings atalera joan da, temperatura eta ezetasuna adieraziko ditut. Eta hemen daukagu gure grafikoa. Ados, basima beste baten bidea, kasu honetan, cards atalean, ikaslearen izena, simple card, card batean jarriko dut. Ikaslea, eta cardaren izen kolorea, background kolorea, berde xamarra. Hortxe. Ados. Azkenik card edo karta bat momentuko ezetasunaren balioarekin kolore gorez eta beste karta bat momentuko temperatura balioarekin. Add entry aliases eta temperatura. Ondoren zuren goztora kokatu eta gure dashboarda amaituta dago. Dashboard hau guk soilik ikus genezake. Bertan denbora, real time azkeneko minutura edo azken demagun 5 minutuetara edo guk nahi dugun intervalo edo denbora tartetan koka genezake. Berezitasun bezala publiko dashboarda publiko egin eta inorri edo zini bialtzeko aukera izango dugu. Devices atalera joan eta lehenengo gure devicea make device publiko egin beharko du. Ondoren, dashboardera etorri eta gure dashboarda publiko egin beharko dugu. Eta hemen, dashboarda publiko sorturiko, egin ondoren sorturiko linka emango dugu. Link hori hartu, beste horri batean itxatxi,
eta edozini bialtzeko dashboarda sortuko dugu. Behin dashboarda daukagunean, link honen bitartez, edozinek gure orrialde hau ikusi ahal izango luke. Ados, grafikaren datuak, kokapena, ikaslearen izena, ezetasuna, eta temperatura. Eskerrik asko.